Oskarbi taldeek ez dok amairurekin oholtza eta ensaioak partekatu zituen hainbat alditan. Gaurko saiorako, Oskarbi taldean hasieratik ibili dien Maite Aizkorreta, Jose Luis Treku eta Iñaki Maritxalar, beraietako edozeinekin solasaldi bat eukitzeko asmoa nun. Baina saiatu banaiz ere, sinistu diazu, ezin izan dudala beraietako inorkin kontaktorik lortu. Beraietako bakoitzak Facebooka aktibatuta badute ere, oso posible da aspaldi ez erabiltzea. Nik behintzat ez dut beraien erantzunik jaso. Beraz sentitzen dut, baina gaurko nire sermoia aguanto beharran zare. Dakigun bezala, duela hilabete batzuk, Benito Lertxundik bere ibilbide artistikoa amaitutzat eman ondoren, Oskarbi da bere gora-bera guztikin, baina ez dok amairu garaitik gaurko egunean aktibo geratzen dien bakarrak. Luis Romerok zuzentzen zon Don Bosco eskolanian ibilitako gazte kuadrilla batetik sortu zen taldea. 15, 16 eta 17 urteko euskararen kontzientzia eta euskararekiko konpromesua zuen gazte batzuk. Abesbatza hori desegin zanean, ahotsen harmonizazioan eta polifonian oinarritzen zen talde bat osatzea erabaki zuten. Hori izan zen Euskal Herrin mota hortako lehen taldea. 1976an sortu zen Oskarbi. Ordu arte, Otsote, Abesbatza edo bersolariz gain, bide berriak jorratu nahian sortu ziren. Lehen esan dut, Euskal Herrian ahots harmonizatu eta enpastatuen lehen taldea zala, baino gehiago esango nuke. Espainia osoan ere lehenak izan ziela esango nuke. Zaten niko goratzen naiz, Agua Viva, Jartxa, Nuestro Pequeño Mundo, horiek danak Oskarbiren ondoren jaio ziren. Eta Oskarbik egiten zuen musika antzekoa, pixkatola abesbatza baten kirara ez da. Beraz, Oskarbik badu hortan ere bere meritua. Taldea abesbatza txiki bat izango balitz bezala zen. Kantuak harmonizatu eta ahots jokukin osatuz eta gitarra pare batekin. Horlaxe sortu zuten taldea, 4 mutil eta 3 neskak. 78an Eibarren San Juan festak ziela eta Radio Juventud irratiak euskerazko kantun lehiaketa bat antolatu zuen. Eta lehenengo urte hartan Oskarbi taldek irabazi zuen. Hasiera hartan modako kantak eta Eurovision famatu egiten ziren kantuk euskeratu eta kantatzen bazituzten ere, laizter euskal kantu zaharrei aire berri bat ematea izango zen beraien asmoa. Aita Donostia eta Resurrección Maria de Azkuen kantutegitatik kantuak hartu eta beraien erara moldatzen zituzten eta horrez gain beraiek ere hainbat herritan jaso zituzten kantuak eta baita bere kantu propioak ere egiten zituzten euskal olerkarien hitzak musikatuz. Ez dok amairuko beste kidek baino desentez gazteagoak ziren, baino 78an izan zuten elkarrekin lehenengo kantaldiak egiteko aukera. Urte hortan, Oskarbikoek Luis Romerori deitu zioten gogoratzen zea, Don Bosco eskolaniako zuzendari ohia. Eta honen etorrerarekin kantuen ahotsak sakonago landu zituzten. Aurrerantzean, herri musikaz gain sorkuntza izango zen beraien oinarria. 12 bat disko badituzte, eta denak aipatuko ez baditut ere esango dizut, lehen diskoa Oskarbi izenekoa, 79an grabatu eta diskoaren azala Jorge Oteiza eta Nestor Basterretxeak diseinatu zutela. Vitoriano Gandiaga eta Jorge Oteizarekin harreman estua izan zuten. Konturatuko zean bezala, duela 5 bat saio, ez dok amairuri buruz hasi ginenean,
Oteizaren garrantzia azpimarratu genuen. Eta gaurkoan oraindik ere, Jorge Oteiza hemen dabilkigu presente. 79 hortan, 70 kantaldi eskaini zituzten. 6 bat emanaldi hilabeteko. Eta horietatik 25 ez doka mairurekin. 70ean Bartzelona juntzien. Bertan bigarren diskoa grabatzea. Eta esan behar da, baliabideak ere nabarmen hobeak izan zituztela. Luis Llach eta Joan Manuel Serraten estudioko musikariekin grabatu bai zuten. Bartzelonatik bueltan, jarraitu zuten ez doka mairurekin Baga Biga Iga sentikariaren ensaiotan. Ensaioak Don Boskon burutzen zituzten, eta bertakoa da ez doka mairu eta Oskarbi denak elkartuta egindako argazki hau. Ez doka mairuren 2 argazki dira ezagunak. Bata Aduna herriko apakintza baserriaren aurrean Paco Ibañez eta Atahualpa Yupanquirekin, hori aurreko saiotan erakutsi nizun, eta bestea berriz Don Boskon Oskarbik eta ez doka mairuk elkarrekin ensaiatzen zuten egun haietako batekoa. Antxon Balberde ere bolara batean behintzat izan zen Oskarbiko kidea. Xabier Aramburu kazetariarekin nolabaiteko nahasketa bat ere egiten saiatu ziren, formato berri baten hitzaldi kantaldiak egiten hasi ziren. Eta Madriden ere horietako bat egin zuten. 76an 2 disko kaleratu zituzten. Bata Eguberri kantuz osatua, eta bigarren hortan grabatu zuten Esperantzari leiho bat. Vitoriano Gandiagaren hitzekin osatutako kantua. Gandiagak ere eragin handia izan zuen Oskarbin. Disko hartako beste 3 kanta ere Vitoriano Gandiagaren poesiak ziren. Esperantzari leiho bat taldearen ikur bilatuko zen. Eta kantu hori aurrerantzean beraien emanaldiak bukatuko zituen kanta izango zen. Gandiagak Arantzazutik Franco hil ondoreneko hartan Esperantzari leiho bat zabaldu nahi zian. 76ko martxoan 24 ordu euskeraz kantaldi erraldoia antolatu zen. Ano eta Belodromon arrakasta handia izan zuen jaialdi harrek. Olako ospakizun bat antolatzea ez da edozein jaialdi antolatzearen parekoa, Baina egia da garai hartako herriaren implikazioa bete-betekoa zala. Donostia, Bilbo, Loyola eta Iruñako herri irratiak Elizaren hegalpean egun osoko euskerazko irrasaioa eskaini zuten. Eta Oskarbik 4 kanta eskaini zituen bertan. Urte horren bukaera alden, ordu arte musika tresna bakarra gitarra izan bazen ere, aurrerantzean eskusoinua eta flauta sartuko zituzten. 77an saio bat eskaini zuten Pasaiako zezen plazan, Kataluniako Nova Cansoeko Pide Laserrarekin. Eta urte bete berandugo Bilboko Lakasila kiroldegian Joan Manuel Serratekin. 80. urte ingurun motelaldi bat izan zuen taldeak. Ez sorkuntzaldetik, baino 5 taldekide ezkondu egin ziren. Eta horrek nahi eta nahi ez eragina izan behar zuen. Gero bai, 84tik, 90 esan dezakegu etenaldi bat egon zala. Horretzan emanaldiik egon. Egi da, Jose Luisek eta Iñakik bere harremana mantentzen zutela, eta beste taldekide eta taldekide hoiakin nolabaiteko afari musikatuak eta egiten zituzten, eta horri esker pixkat mantendu zen beraien espiritua, ez da. Eta hori izango zen arrazoia, gero berriro elkartu eta eszenatokia itzultzeko. 80ean berriro ensaiatzen hasi ziren, espiritu hori hortzegon, eta beraien emanaldiak ematen hasi ziren berriro ere. 88an, Donibane Loitzuneko begiraleak dantzataldearekin, Kanadara juntzien. Bertan, Quebecen, Montrealen eta hainbat lekutan emanaldiak eskaintzea.
2003an Argentina eta Uruguaien ere izan ziren. Eta bertan zeudela, hil zan Jorge Oteitza. Eta handik hilabete pare batera edo, Julen Lekuona ere. Urte pare bat lehenago, Vitoriano Gandiaga hilda zan ja, eta handik bueltan estudioan sartu eta bertan grabatu zituzten Eskutari eta Andro Kantoren bertsio berrituak, Jorge Oteitzaren omenez. 2004an, Oskarbiren ibilbidean horren garrantzitsua izan zen Luis Romero, berari omenaldi bat eskaini zioten, Pasaian txoko elizan. Ze polite, bera bizi zela omenaldia egitea ez da. Luis Romero handik 2 urtetara hilko zen, baina hori behintzat berarekin eramango zuen. Esan dugu, Gandiaga, Oteitza, Lekuona, bidean geratu ziren artista askoren omenalditan parte hartu zutela. Baina baita Lourdes Iriondo, Iratzeder poeta lapurtarra, Xabier Lete eta beste hainbatenetan parte hartu zuten bai. 2016an 50. urteurrena ospatu zuten. Mendira naiz diskoa grabatu zuten, aitzeki horrekin. Horrez gain, Jose Luis Trekuk 200 orrialde dituen liburu bat plazaratu zuen taldearen 50 urteko historiaz. 2020tik abesbatzakin emanaldiak burutu zituzten. Beasaingo Loinatz abesbatzakin adibidez. Eta 2021an 55. urteurrena ospatzeko edo kantua zuei disko berria kaleratu zuten. Ez dirudi Oskarbik 13 zenbakiari superstizio haundirik dionik. Lehenik eta behin ez dok 13ko kide izan zien. Baita disko berri hontan 13 kanta argitaratu dituztelako ere. Eta pentsatzen ari naiz 2026an 60. urteurrena beteko dutela. Eta hori ospatzeko bururatzen baldin bazaie beste disko bat egitea, hori ere 13. diskoa litzatekeelako. Beraien aspaldiko kantu batekin bukatuko dugu gaurko saioa. Aita Donostiak bera edo Bortziriak inguruan bildutakoa da. Oskarbik 72an kaleratu zuen kantua. Ni oso mutikoa nintzela, kantu hau Loiolako herri irratian oso maiz jartzen zuten. Eta gogoratzen naiz gure sukaldean askotan elkartzen ziren nire ama eta tia Tomasa. Kanta hau entzuten zutenean bik parrez hasten zien. Kantuaren izenburua Adizan Gabriela. Baina tia Tomasak Gabriela esan beharren Arizan Grabiela esaten zuen. Eta guri gelditu zitzaiun Adizan Grabiela zenbat urte ditun. Eta kantuan bi neskazarren arteko solasaldia da. Eta ez da oso ohikoa, baina kantuan bertan bi neskazarroiek ika hitz egin dira bata bestekin, ez da oso ohikoa gure kantutan ikako tratamentu hori. Kantua berso doinu motz bat da. Eta ezagutzen ez badezu ere, kantatu ahal izateko melodia oso erresa da, eta hasieran behin doinua joko dut, zuregan geratu dadin, eta ondoren letrarekin jarriko dizut kantatu nahi izan ezkero.
Datorren saioako Ataungo San Gregoriokin lotuko ditugun bi txango egitea proposatuko dizut. Ordu arte eta ondo izan bitarte.